Martxoak 8. du gaur, kalera ateratzeko eguna 2019 urtean ere greba itzela egin zen, behingogatik ikusi genuen emakume guztiak elkar hartuta eta gizonen laguntzarekin zer nolako indarra izan zezakeen borroka horrek, gero pandemia etorri zen, hortxe makalaldi bat, baina gaurko eguna berriz ere kalera irteteko, gure balkoietan eta leihoetan gure aldarrikapenak jartzeko eguna badela. Eta paparrean jartzeko dagoen tokian dagoela, non nahi jartzeko aldarrikapen guztiak beti ere ongi etorriak izango direlako, eta martxoaren 8 hau ere balekoa zaigu erreferenteak aipatzeko. Ze badakizue historian askotan emakumeak izkutatutakoak izan dira, eta tamalez haien berri ez zaigu askotan heldu. Bi emakume hauek jarrita baldakizue zeintzuk diren, Junko eta Bei, Everestera igo zen lehen emakumea. Beste hau berriz, Alice Guy, zinema munduan lehenengo emakume zuzendarietakoa izan zen bera. Akaso pentsatuko dute, karo, urrutikoak direlako. Bai, seguru, bertara etortzen bagara eta gertukoekin finago ibiliko alginateke, zein dugu hau, Elbira Zipitria ezta, hezkuntzan bera ere erreferente, baina beste hau behar bada, gehiago kostako zaizue, Izabakoa, kimikan, Nobel sariekin eta mano-mano ibilitakoa, Josefa Molero. Ikusten duzuenez, badugu oraindik ere zer ikasi eta zorionez horretarako tresnarik ere badaukagu. Bakarren batek esango du, tira, ez da hain simplea ere. Begira, horixe da justu, Jesus Mai Lopetegiren diska berriaren izena. Ez da hain simplea eta bera zuzenan entzuteko aukera izango dugu gaur, saioa hasi orduko. Gerora, Kalakako emakumeak etorriko zaizkigu, beraiek sortu dutelako, Emari App izeneko aplikazioa, emakume erreferente horiek balorean jartzeko eta guztiok ezagutarazteko tresna. Eta 15ean behin bezalaxe, gaur ere Marina Landa gurean izango da, badakizue berak aztertzen duela musikak nola landu izan dituen hainbat gai, eta gaur martxoak 8 izaki, emakumeek sexuaz eta halakoetaz nola hitz egin izan duten beraien musikan. Gogoratu non topatuko gaituzuen Txiolandian, It's OK, Bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, It's OK abildua eitb.eus. Eta gaurko atarikoa borobiltzeko ze kantu aukeratuko genuen? Ikusita, Jesus Maik berak ere, Maixa eta Ixiarrekin ere kolaborazioak egin izan dituela, jakinda gainera Maixa eta Ixiar aintzindariak izan zirela plazara trikitixaren munduan bi emakumez osatutako bikotea osatzera, jakinda gainera askotan nolabaiteko borroka edo jarri nahi izan dugula Maixa eta Ixiar eta Araitz eta Maiderren artean, Maixa eta Ixiarrek bazuten kantu bat, gerora Marina Landan ere agertuko direlako, Maixa eta Ixiar, baina bazuten kantu bat emakume jaio nintzen izenekoa, eta bertsioa aukeratu nahi izan dugu besteak beste horixe, bi bikote horiek elkarra hartuta, aizpatasuna hori ere izango delako, sororidadea hori ere izango delako, biak elkarra hartuta, Maixa eta Maider kasu honetan kantuan, emakume jaio nintzen. Gaur galderaz galdera ari gara, hasieran galdetu dizuegu, emakume horiek zeintzuk ote ziren, eta Heisenberg zeintzen, hori baldakizue, segurazki gizona izatearekin errezagoa izango da gure ezagutzea, baina azalpenak edo behintzat haren gaineko kantua, Jesus Mai Lopetegik eskeniko digu orantxe. Jesus Mai, zurea da hitza, nahi duzunean. Akitenek dioten ez direla posible bibiak batera, jakin ezkero non zauden, kokapena
pena zehatz ezin duzu jakin. Abiadaz deus askorik, abiadurak aldiz, kokapenei muzin. Azkar zoaz baina, auskalo non zauden, geizen berri galde. Azeleratzen hasi, iritsi nahi garaiz, baina nora. Azkar ibiltzen ikasi, biretan nagusi, biderik angabe. Dakitenek diote, ez direla posible, biak batera. Izatea fidel, zer horren ideiei eta bestenei. Aukera ezazu, noren mirabea izan nahi duzun gaurtik. Buru edo eros, pasioei adi, ala arrazoiei. Dakitenek diote, ni ez nago akor, balantzaren alde bat. Aukeratuz gero, ezin zarela egon, alde horretan baino. Mikatzetan ez dinaiz, eta ez ditan mikatz, Heisenberg jauna. Kantarita besti naiz, onantzan ator, Heisenberg jauna. Primeran, Heisenberg, ez da hain simplean diskotik ateratako 12 kantu hoietako bat, oraintxe hemen zuzenean entzun ahal izan duguna. Izan ere, hauxe du Jesus Mike bere 8. diska, 9. orain arteko bilduma ere kontutan hartuko bagenu, eta ikusten duzuenez, eta oraintxe berak kontatuko digunez, betiko gogo, betiko indar, eta betiko umore berdinez. Jesus Mike, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gara, ongi? Ongi. Bai, gustora, ez da? Zuzenketa txiki bat. Bai. Ez da horren simplea. Ez da horren simplea. Hain simplea baino horren simplea, Izen burua. Bai. Zuzenketa gaina hola berdu. Eta orduan, ez da horren simplea. Ez da horren simplea. Argi geraderia. Zaila alda ba, ez bada horren simplea, Jesus Mike. Bueno, bizitza ez da horren simplea. Egia esan, azkar bizi gara, eta beti tensioa dago, estresa eta bar, eta horrek egiten gaitu, teknologiare aurrea dijo, eta nik uste zaila egiten dela bizitzea ere. Eta orduan, bueno, egia esan, izenburu hau, berez datorre simplea kantaren bukaeran esaten dulako ez da horren simplea. Hau Karberren poema bada, eta Arkaizkanok itzulia euskarara.
Bai, izan ere, diskaren aurrerapen gisara ere, Heisenbergekin batera, hause erakutsi izan duzue, bideoklipa ere, orentxe ikusten ari garena, ikusiko duguna ere berezia osatu duzue, ezta? Margoak eta hartu dituzuelako, Antxon Olariagak, bueno, diskaren barreneko liburuska eta lan izugarria egin du. Bideoklipa hau egiteko, 120 marrazkio egin zituen, erabili dira 70 edola, baina... Aukeraketa eta horiek bideo itxura emateko Iban del Camporen lana izan duzu. Bihar izango da, saioan, por cierto, bere laburmetrajen eta inguruan aritzeko. Izan ere, aipatu duzu ezta, Kanok berak egin du, euskerazko bertsioa, euskeratu du. Izan ere, Kanorekin elkarlan handia izan duzu, lehendik ere, eta oraingoan ere, hortxe, biak mano-mano. Bai, diskoaren 12 kantatik 9 dira berriak eta lan potolo egin genuen 3, Antxon Olariaga eta Kano eta 3 itzal zaunkan, 2016. Ordutik handago lotura behar bada lehen aurreko diska batzutan ebanakan bakarren bat eta hola zeharenakan, akaitzenak, baina hortik aurrea izango da behar bada gehiago, lotura gehiago izan dut berarekin eta kanta gehiago egin ditut. Bai, berak jarri ditu hitzak, zuk jarri duzu berriz, besteak beste, ze tartean, eta orain ikusiko dugu gero aurrerago, bada kantu bat zuk zer horrek idatzitakoa ere. Baina zuk batez ere jarri duzu etxeko marka, alegia, zure ahots hori, ez? Ahots bero hori, hain zurea den ahots hori, ez? Eta bestelako iaia adorno edo kondimentu handirik gabe, ze bestela ere soiltasunean ibili izan zara azkeneko urtetan, baina oraingoan nik uste dut, ez? Soiltasun horren bila ere abiatu zarela, ez? Bai, akustikoagoak kantak badaude 3, adibidez, diska bukatzen daudenak, bat gitarra batekin soilik, beste bat pianoakin lagundutaz, edo Keu Agirretxearekin egin deten kanta bat ere, 2 gitarrekin, eta bai, igual pixkat formato txikira begiratu bat. Benekotasunera, ez? Barrura, ez? Adornorik gabe eta muinara egin duzu, eta muinaz ari garela, ez dakit Jesus Mai, honezkero ere argitu beharrote den, garai batean Akelarren ibilitakoa zarela, ze uste dut askotan zure abizenaren gisa hori ere erabili izan dela, ez? Akelarreko kide izan zarela, bertan, izango zinen ezagun jende askorentzat ere, baina ja urte mordoxka bat bada, bakarka hasi zinela bidean, eta holtza gainean, hala ere urte mordoxka ere bai ari zarela, ze 50 bat, ez? Gazte zinela artean, 14 urterekin besterik ez, anaiarekin lehenengo holtzara igo, eta errezkeroztik geratu gabe. Bai, egia da, holtza gainean, Akelarre aipatu dezut, eta esan nahi dut, Akelarrek berez, Akelarren geundela, nik uste izan zela garaia profesional izan ginela. Horretarako bizi ginen, ez? Guardian, jaiki, enzaladatxo bakarri, gure bazkari izan gauekoa, urtearen eren bat estenatokian gainean geunden, beste eren bat eta hogeio ensaiotan, edo diskoa prepatzen urrungo urterako, eta ikuste garai hori izan zela profesionala, guain gara zailagoa da. Zailagoa, ez da, bai, makina bat dantza egindakoa garai hartan ere erromeri, baina 80ko hamarkadan hori ez da, zuk erabakitzen duzu, zure bide propioa ere abiarazi behar duzula, bakarka esatera joan, baina konpainian, ze izena bai zurea, baina maldan berakoen konpainian, ez, abiatu, bidea. Bai. Gamera noizbenka taldea. Eta noizbenka, hori ere bai. Izan ere, lehengon lagun batek aipatzen zidan, azkenean noizbenka taldeak egin batea eta zu bai, baina Jesus Mai Lopetegi, izen oso artistikoa ez dala, eta beste bakarren batek izena ere aldatuko lukela akaso, baina zuk horri eta garrantzi handirik ere ez diozu ematen. Nik ez nion eman inoiz. Eta, baina zuk esan dezun hori, kritikatxo hori askotan jai. Bueno, ez askotan, baina, batzutan entzun izan duet, Baina era berean bada ere jatortasun horren adibide, ez da? Zertan ibili behar dut disimulatzen, ni Jesus Mai naiz eta Jesus Mai gizan. Jendeak Jesus Mai deitzezian, erre hori galduta, Jesus Mai, horrela jarri zan.
nik ez dakit gaur egunean jarriko nuke. Bueno, gertutasun bat ere ematen dio, ez? Etxekotzat bezala hartzen du Bai, batek, ez? Jesus Mai deituta eta... Igual Jesus Mai bakarritakoa izango naiz. Bai, ez? Biratu beharko genuke, haiekin abiatu zenuen zuk bidea, noiz behinkarekin, ez Maldan Berarekin, noski Maldan Bera Garirena da, eta orain liskarrik ez genuke nahi, talde batekin eta bestearekin, eta tontamentean, hortxe 8 diska bai haiekin, eta bilduma bat ere bai, 25 urteko ibilbide hori laburtzeko, ez? 25 urte barrakoian. Gusten un rockeroak eta furgonetan eta ibiltzen zirela, zu berriz barrakoian. Barrakoi batean ensaiatzen genuen, eta gero barrakoi hori etxea bihurtu zen. Eta etxea neure etxea da. Orduan, hortik dator. Hortik dator. Zenik izan dut rockeroak eta zahar ez dizut deituko, ze bakigu barrutik dagoela gaten gaztetasuna, baina rockero zaharrak bakizu kantuak zioen bezala, ez omen dira sekulan hiltzen, eta zuk ere bizi zaudela hortxe garbi. Erakusten diguzu beste behin? Bai, zango dugu baiet. Bai, denain bizitzan aldaketak eta ere badira, zurean ere bai bat oraintxe, eta da jubilatu berriz zaretela, bai zu eta bai emaztea, eta bizitza beste patxada batez hartzea erabaki omen duzu, eta horretik orain diska atera bai, baina aurkezpenetan eta presarik ez, udazkeneraino edo halako presarik ez. Bueno, ekainak 2an lotu deu Zarauzko udalarekin emanaldia modelo aretoan, eta hori izango da, disko hau izan da pixketa diferentea, 22 musikari ongea eta zarauztar musikari 10 izan gara, eta orduan, pixkat hor bada omenalditxo bat Zarauzko musika jendeari, eta orduan bilduko gea, hiladan gehienak esan diate baietz, orduan modelo aretoan ekainak 2an egingo dugu, zango ginuke disko honen aurkezpen potenteena grabatu egingo dugu. Aurkezpena berea, lehengo horilean, garoan, Zarautzen bertan ere egintzen duten, ezta, eta gero ja, Eta gero egingo dut, zuk izan duzu. Gero bira, ez? Egingo dut erretira. Erretira bat. Bai, zera bat. Bira egiten duzu, baina zuk nahi duzun tokira eta gitarrarik gabe, eta kantuaren... Urte sabatiko batxo bat egingo dut. Bai, ze, lehen entzun zaitugu, ez da Heisenbergen kantuan ere ala diozulako, ez? Heisenbergei galdetu beharko zaio, non gauden edo, non zauden edo. Jesus Mai non dagoen, Heisenbergi galdetu genio, arek zer erantzungo luke, zein bizitzaren, zein puntutan zaude orantxe Jesus Mai, zure burua? Zuk lehen esan duen bezala, jubilatu berria, eta nahi dut, pixkatu horreka bat bilatu, gauza pila bat egin gabe gelditu dianak, azkeneko urtetan, erdizka gelditu dianak, eta horiek, pixka bat ordenatu, eta nire emaztearekin bidei batzuk egin, eta negua aldean zauztikan aldein, adibidez, negua luzia egiten da hemen, eta orduan egoaldea, zen pentsatu behar. Izan ere ez dakit zure kantuek ere horren berri ematen ote duten, ez? Bizitzaren zein momentutan zauden, ze bada beste kantu bat, orain entzungo duguna, fotomatoian izenekoa, eta bertan diozuzuk, ez, hasiera batean mezu zuzena zela, gerora telegrama bat bihurtzen dela, orotariko telegrama bat, ez, non dena sartu daiteken, eta gainera abestiaren hasieran diozu Itziarren semea ez bazara ere, jakizu Itziarren semea banaizela, gure amak Itziar izena duelako, beraz banaiz Itziarren semea, baina hor ez da, mezu hori, mezu zuzen... Erretratu bezala sortzen den kanta, bihurtuko zu ispilu bat bezala, ez? Hori da, poema bat Arkaizkanorena, liburuxka bat bihar da beti, edizio oso txikila egintzun uste ez dagoela publikoa ide, eta horra saltzen da, estribillo oso kantak dira, no? Argi dago hitzeizuk ere garrantzia handia ematen diezula, Jesus Mai, eta esan dugu kanok idatzitakoak direla gehienak, baina esate baterako bada bat, Sarrion Handiarena, inork askok ezagutzen ez duena. Pertsonarena kantu. Bai. Hori, berez, idazketa batzuk egin zituen, hola, ipuin motxak bezala, zian 12, 13, eta hortikan hartuta, hori entzun, 1986an edo da. Eta zan, errebista baterako, baina, interneten aurkitu nuen txurros, bere garaian, eta horrenakan, aurreko dizketan ez da erten, gauza badala bestea dala, borobildu gabe naukelako. Baina oso hitzak oso netzako zoragarria dira. Bai, ezta? Bai. Eta gero, hitzekin lotuta, kanta baten hitzak momentu batean ez bazaitu betetzen,
bastartu ingo dezu segituan. Bai. Zure errepertoriotik geldituko da albo batea. Batzuk zure egiten dituzu. Hori da. Bilatu behar dezu kantak beti irakarri ingo izun hitza. Hitz horiekin eroso sentituko zarena, ez? Eta zuk zer horrek zure firma jartzeko modukoak liratekena. Eta horretarako ongi aukeratzen duzu, ze gainera, bada beste kantu bat ere deigarria dena, handu lertxundi askotan ez dugulako, olerkia egiten ikusi, arekin zuk txikito batzuk ere hartutakoa izango zarautzen seguraski, ez? Bai. Ohitura bat dugu. Ohitura bat baduzue, baina kantuak ere laxe dio, azeituna bat eta lau baxo erdi. Bai. Eta haure deigarria da, ze handurena izango zenik ere, berbada ez genuke pentsatuko, ez? Horrela ikusita. Handuk ez du idazten poemik, eta hau ertentzan, Mikel Soto eta... Irati Jimenez, Deabroaren. Hor topo inun berarekin da. Berarekin hitzein nun da, jende guztia pentsatzen serioa naizela, eta horrelako gauzik ez dutela, eta hau zan gauza bat hola pixkate. Letra ere zirikatzailea du, ez? Eta xixeatzailea, eta, bueno... Eta horrek tiraka azkenean konpondo egin genuen kantu. Idazleak hemen zerrendatzen ari gara, izen batzuk atera dira, gehiago ere aterako dira, hauek bizirik daudenak. Baina zuk, hilda dauden beste batzuk ere, ostatu batean elkartu dituzu, idazle hilen ostatua, eta bertan Gabriel Arestik berak esaten dizuez, kafe bat hartzera etortzeko, eta arek kontatuko dizula. Arkaitzen historia dira. Arkaitzen historiak, ez? Baina, bueno, nolaiteko horazarreta omenaldia ere bada, ez? Belaunaldi hortako idazlei, eta... Base honen, Club de Poetas Muertos edo bezala da hor, egin du bit poetak eta elkartu, zean, Aristiren ostatuan, ez? Eta esan dugu gero zuzer horri ere estrenatu zarela, letragile gixara, zer diska izten duen azkeneko abestia zuzer horrek Anaia zenari eskainitakoa da, ez? Bai. Hainitzan kanta hori iabukatzen, eta Anaiak esan zuen denbora gutxirako daukat, eta horrela bukatu da behai esken nion. Baina bai, pixkate gainak ikusten da jubilazio atarian egindako kanta badela, ez? Pixkate alde hortatik jotzen den nigintzen kanta hori. Eta, bueno, baita ere hain nintzen irakurtzen zein dago, Frantsesa Marguerite Yourcenaren liburua, eta horra saltzen da, helburuaren. Erromatar... Pentsetzeko baterako, tramilatuko gara hortxe, baina, bueno, bintzat, Eta hori irakurtzen nintzala oso egiten du olako begiratu bat bizitzari bere inbeste ekintzak eta ez, historikoak. Adriano. Adrianoren memoriak edo, orduan memoria da Adriano uste dara erderaz. Eta hori irakurtzen nahi zela, nik ere, bizkat Adrianoren memoriak egiten nahi nauk ez? Kokatzen, horreka bat bilatzen, nola bukatu behar den ere ibilbide hau edo. Hola, hainitzan. Eta arrastorik topatu alduzu? Adrianoren gisa arrastorik topatu alduzu, Jesus Mai? Bueno, hortan hainitzan eta hori adirazi nahi nun kantan eta jarri nun. Bai, izan ere, barrukoak eta pasarte batzuk, gogorrak ez da, azkenean gurekin ez daudenak eta gogoan hartzea ere nahiko gogorra badelako, baina diska horrela entzun da ez dut esango ezkortasunetik baduenik, ez? Aldre, bez, esango nuke, eta izenburuak ere berbada eman dezakelako, ez? Ez da horren simplea, ez? Zailtasuna ez edo bariko bagina ere, baina esango nuke tonoa oroar nahiko galaia dela, ez? Bada bestiren bat ere besteak baino rockero xagoa denik, eta ez? Bai, gero, jazeko kutuak ere, o lesbos bat, adibidez, hori pixka de dramatikoagoa da, baina bestela, zuk esan desun bezala, oso diskoa, humorea da, arkaitzek beti zartzen du, arrastoan humore punto hori, ez? Zure referentzietan eta ikusten da literatura ere ikaragarri maite duzula, eta hortan aritutakoa ere, aditua eta aritua ere bazarela, eta ez da kasualia da izango ere diska bera zart kolektiboarekin atera izan, ez da? Zarten ere hortxe da. Oso eskertuta nago zartei, eskaini nionean arkaitzek, zuek ateako altzen nukete eta esan zian, bai, dela hori ningo jani. Bueno, nik esan nahi dut oso eskertuta nago zartei, egin dute lan potoloa eta nahiara egia mendiak ere
komunikazio arduradunak batea eta bestea bilatu dira. Eta gauza politia gainera, belaunaldi artekotasun hori ez, da? Ze haiek gaztexeago dira, ez dut esan gozu zarra gozarenik, baina haiek gaztexeago bai, badira. Ni oso zarra nahi dira. Ke ba, oraindik ere zarrak trapuak bakarrik, esaerak dioen bezala, ez da? Besteak gara nagusiak, edo edabetuak, edo adinduak, edo dana dalakoa, baina trapu zaharrak bakarrik. Dera den hori uste dut aberatxare badela, ez? Batetik veterania, esperientzia, jende gaztea, berria, eta helburu beretsuarekin, ez? Azken finean, literaturari, musikari, beste bide bat ateratzera, eta gainera zart kolektiboaren ezaugarri bat ere badelako gainera propio norberak egindakoa, ez? Besten zaienta egon beharrean, ez? Ba, artisten arteko elkartasun horretatik sortzea. Netzako oso kolektibo potentea, nik uste dut hendikan ez dugu ikusi noaino joango den, baina, ateratzen ditun gauzak oso berezia netzak, asko bidezten ditu. Ikusten zaizu lagun arteko plaza gizona bazarela, lehen aipatu duzu ere Zarautzen, 21 musikari ere sartu dituzula proiektu honetan, eta hori ere pentsatzen dut, norberaren historiala ikusita hori izaten dela bermeriko berena, ez? Jesus Maik hau eskatu digu, eta ez ezko nola esango digu, jakin da Jesus Maik nolakoa den, eta zertan da bilen, hori da norberak daukan txartela, aurkezpen txarteliko berena, ez? Suertia dakat, alde hortatik, suerte handia dakat lagun musikari desente, eta topo egin dugu histori batean edo bestean, eta oso gogoz. Eta hor, musika eskolako irakasleak, momentu enten sartu dira, bai, saxofoia, trompeta eta tromboia, dia ixastitarrak, horiek, familia egiten dira hiruren artean, eta gero dago baterian Ander Zulaika, musikenetik erten dako, eta zan nahi dela... Badoela, eta zu ere arro ikusita belaunaldi berriak ere indartsu datozela, ez? Eta esan dugu, mende erdia badela, ia holtzan zaudela, Jesus Mai, zuk ikusi duzu, musika munduan nola aldatu den, diskak ere garai batean biniloan eta nola ateratzen ziren, gaur egun berriz plataforma digitaletan eta nola jartzen ditugun, baina fisikoan ere hortxe dagoela eskuratu nahi duenak, ezta? Bai, zaila dago salmenta, baina zaila dago. Ez da horren simplea, zuk diozun bezala, zaila izanagatik ere ekin behar dugu, ez? Eta hor gainera martxoak 8 ere alaxeari gara, ez? Borroka batzuk badaudela hor egin beharrekoak zailak izanagatik ere, eta zorionez badazu bezala oraindik ere gogoa eta indarra jartzen dionik eta hori ere eskertzen da. Eskerrik asko, Jesus Mai, eta eutxi horri, Zuri urko, eskerrik asko. Ondo izan. Goizeko 8 hemen, portalin bakarrik zure deia itxoiten, beste egun bat nazera zugabe, egun argi edo grisei bakarrik abesten, bakarrik, bakarrik, hemendiko bakarrik nazera gor, bakarrik, bakarrik, hemendiko bakarrik nazera Martxoak 8 eta gaur aholku pare bat eman behar dizuegu. Esan dugu lehen, ez? Erreferenteak behar ditugula, batzuk ez ditugu ezagutzen, tamalez gehiegi dira ezagutzen ez ditugunak, baina zorionez ere bada jende asko sorkuntzaren bidetik arazo hori konpondu nahi duenik. Eta esaterako egun hauetan argitaratu da Josi eta Josi liburua. Hementxe dituzue irudiak, nolatan Itziar Moreno ilustratzaileak, Horentxe irudiak ikusiko ditugu, nola irudi hoien bidez, martxoaren 8 historia ere kontatu digun, beti ere gertakizun historikoak eta elkarbanatuta, josita, oraindik ere askok ez dutelako jakingo akaso, martxoaren 8 zer ospatzen den edo zergatik hasi zen ospatzen egun horretan emakume langilaren eguna. Klararen historiaren bitartez, ipuin ilustratu honek emakume langilaren nazioarteko egunaren abiapuntura eramango gaitu, aurreko belaunaldien lorpenak ezagutu eta haiei borrokei segida emateko. Itziar Morenok egin ditu ilustrazioak esan bezala eta fikziozko ipuin bat osatu du, gertakari historiko horiek josita.
Eta antzeko helburuekin ere, bada beste komiki bat, gaur aipatu nahiko genukena, egilea ere hemen izan genuen, Garazi Arrularena delako testua, Garazi Albizuarena barkatu, eta Olga Carmonarenak marrazkiak, eta bertan, Kloto, Lakesis eta Atropos, hiru lehoiek, beldurgarriak, boteretsu xamarrak eta gizakien patuaren jabe dira, eta horregatik lurrean aspalditik ahaztuak geratu direnak. Baina jolas tentagarri bati ekingo diote, lurrean dagoen mar gazteari bisita egingo diote hiru mamuek, eta horretarako gainera, hiruetako ea zeinek lortzen duen, haren bizitzan gehien eragitea, hori izango da erronka, eta hori lortzeko beste hiru emakume esanguratsuen itxura hartuko dute, Margaret Fuller, Margarita Nafarrokoa, eta Inés Joyes and Blake. Beraz, ikusten duzue, emakume referenterik ere ez dela falta horko liburu horietan. Ez dakidana danik, emakume horiek ere agertuko ote diren, gaur hementxe esku artean dugun Emari App izeneko aplikazioan, eta hortarako bere sortzaileei galdetzea izango da hoberena. Ilaski Gaintza Giraldo, arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzagatik, eta Nerea Uria Gigorro, eskerrik asko zuri ere etortzagatik, Kalakako kide eta sortzaileak zarete zuek, eta komunikazioa lantzen duzu ikuspuntu feminista batetik. Oraindik ere azpimarratu beharra delako ikuspuntu feministatik egiten dela, egunen batean iristen den hori naturalizatzen den eguna, nun azpimarratu beharrik ez den izango, baina oraindik ere urruti xamar hori, ezta? Bai, oraindik bidea daukago egiteko, denen artean, azkenean hau ez delako gutxi batzuen lana, helburua da, gizartea ere eraldatzen jutea pixkanaka, eta ikuspegi feministarekin ere eguneroko bestelako arloak ere lantzea, Orduan bai, gure lana komunikaziotik doa, eta orduan hortik saiatzen gera, ikuspuntu feminista hori txertatzen, gure proiektu eta zerbitzutan. Eta zuei zor dizuegu, herri askotako berdintasun plana, enpresetakoak ere bai, jaietarako eta sentsibilizazio kanpainak, eta horiek ere aipatuko ditugu, baina aurrena, jolastu egin behar dugu. Bakizu, hemen lankideak eta baditugu, egunean behin eta egiten aritzen direnak, eta batzutan nahiko etxita etortzen dira esanez, gaur kale, gaur ez dugu askorik asmatu. Galderak zailxamarrak izaten direlako batzuk, hor matematikakoak eta lakoak etzaizkigu asko gustatzen. Kontua da zuek sortu duzutela orentxe Emari App izeneko aplikazioa, ze garai batean liburua ere ateratzen duten, Emariak izenekoa, nun hor 10 emakume referente hartzen zen dituzten, eta orain berriz hori modu ludikoan, ekarri nahi izan duzu eski. Bai, liburua argitaratu genuen, gero karta joku bat ere egin genuen, 40 karta biltzen zituena, eta 39 emakume bildu genituen bertan, eta komodin bat, irunak zijoazten emakumeak, 3 idazle, 3 margolari, eta hola bildu genitun, eta urtengoan saltoa eman dugu aplikaziora, jolasetik juna izan dugu, gertutasuna bilatu nahi izan dugulako, azkenean gizarteratzea importantea da, emakume horien berri orokorrean eukitzea, gure iruditegia zabaltzea, gizonen ekarpenak jakin badakizkigulako, eskolan erakusten digutelako edo ikasten dugulako horren berri, eskolatik kanpore badakigulako, baina emakumeen berri ez, orduan, jolasetik tiraka erreixa iruditu zaigu egunerokoan emakumeiek presente eukitzea, liburua eta karta jokuakin ez genuen bermatzen egunerokotasunan horregotea eta aplikazioaren helburua. Gaur egun badakigu pantaiari begira egoten garela gehien txuenok, eta tira, azalduko dugu jendari bai, nola egin behar duen, aurrena egin behar du aplikazioa jeitsi, hortxe App Store edo Aldana dalakora joan, eta bertan Emari App bilatu eta topatuko du. Hori da. Gero iristen zaizu kodigo bat, eta orduan, kodigo hori sartuta, zure profila sortu behar duzu. Guia sortu dugu profila. Itzokei jarri diogu, buruz horiek ere aukeratu dugu tartean, zeirudia aukeratu behartzen, eta horren bestez, hasteko moduan. Gorde eman, eta hori da. Orduan, gero jolasteko, hori da, jutentzate Emariak atalea, eta hor ikusten duzute, jolas honek daukan bitxikeria edo da, aurreko egunetako partida ikusten dizula jolasten. Bai, baino, aldala jokatu, baten batek izan dezake, hilerokoak egingo ditudanak arratsalde bakarrean, baina aurreko astekoak astentzara 20 puntu gutxia horrekin. Eta orduan badazpare puntuak nahi badituzu, hobe, aste hortakoak bintzat, aste barruan egitea. Hori da. Gu bat, lehenengo egin dugu, hor ikusten gaina kale egin dugula, baina, probatzeagatik, bai, nola baitere martxoaren batekoa izango
izango litzake hori, baina iruditzen bazaizue martxoaren bikora jokatuko gara. Horrek ez du esan nahi gainera, zuek etxean baldin baduzu aplikazioa martxoaren biko pertsonaia berdina izango denik. Ze denoi itzaigu pertsonai berdina agertzen egun berean, ezta? Hori da, 250 emakume daude. 250 emakume. Hori da. Bada, marka. Orduan, ez da ohikoa tokatzea inguruan ere, aleatoria danez. Badakizu orain nik kale egiten badut aitzakia dudala, baina zuek kale egiten baduzu, gaizki geratuko zaretela ere, badakizu ez da? Ea, zure partida da, ez da? Baina, hau zolanean jolastean dut, taldeak eta ere sortu daitezke, ez da? Hori da. Zuen laguntza ere izango duganaren esperantzan. Bost pista izango ditugu, eta bost pista horien ondoren, lau izen emango dizkigu aukeran, lau horietako zein ote den asmatzen dugu, bai? Taldekideek ere lagunduko digute, beraz emango ditugu jokatu, eta hasiko da atzera kontaketa. Zer denbora ere minutu terdikoa daukagu, bai? Eta hortxe, lehenengo pista. Gizonezkoen karrera profesionaletan lehiatu zen, Lombardiako Giroan, 1917 eta Italiako Giroan, 24ean, lehen emakume txirrindularia. Ja, gaizki estengaz, kiroletaz, nik behintzat askorik ez. Argazkiare agertzen zaigu, ez? Hor pistaren bat eman dezake, claro, argazki zalxamarra da, zehari gara, 1917, 1918 urtean, orain hasiko zaigu, 3. pista, eta pistak azkartu nahi da ditugu aukera ere bada. Pista berria boteari eman, eta hor esaten dugu, jaiotza urtea, 1991, Castelfranco, Emilia, Italia, alegia bertan jaiotzala, ez da hori izena, horraino, eta orain, 4. pista, momentuz arrastorik ez daukagu, eta Iratxeren aurpegiaren gatik gure artezleak ere ez. Bere garaian nagusi zen matxismoak karrera askotan parte hartzea eragutzi zion arren, lehiatzen jarraitu zuen eta 36 lasterketa irabazi zituen gizonezko homologoen aurka. Bueno, marka ondi xamarra egin zuen. Zuek baldakizu ja, bai ez? Bale. Ogibidea txirrindularia, bai. Hori, pista, hau pixka da trampa, azkeneko pista garbi xamarra. Pistak ere aleatorioak dira, batzutan, bai. Bale. Orduan orain, erantzun eman beharko genioke, eta horra saltzen ezkigu 3 aukerak. 15 segundu dauzkagu esateko. Enriqueta Basilio, Alfonsina Estrada, Farah Palmer o Simone Biles den. Iratxek dio Simone Biles. Ez. Okerra dela esatezkigu ba. Iratxek kasu egiteagatik. Orduan, orain bai jakitea daukagula zein zen, benetakoa, ez da? Maria Katalean. Hori da. Maria Katalera joaten baldin bagara, horra zaldugu zaigu, Alfonsina Estrada. Hori da. Claro, izena ere Alfonsina, bai, bat. Hori da, ez, orkutxi italiarra, ez? Bai, beste bat egingo dugu, kita batean, azkar batean, eta honek dio, 9 urterekin Donostiako Añorga Kirol Elkartea sortu zuen, eta bertan garatu zuen bere ibilbide osoa. 3 liga eta 3 erreginaren kopa irabazi zituen 80 eta 86 artean. Kasualia da, kiroletako. Bai. Hor argazkia ikusten dugu, honek ja itzakirik ez dauka, ze nahiko berria dela ikusten dugu, 80, horrek esan nahi du guztiok ezagutzeko moduan ginela, pista berriari emango diogu, argazkiaz gain, ikusiko dugu diola, 2005ean erretiratu ondoren UEFA Pro titulua lortu zuen entrenatzaile gisa. Añorga, Zumaia eta Irungo Real Union taldeak zuzendu ditu, baita Euskadiko emakumezkoen selekzioa ere. Ikusten dut bantxe platoan danak kezkatuta zalantzan daudela, Jaiotza urtea 1971, jaioterria berriz Donostian Gipuzkoa, eta ogibidea, futbol jokalaria eta entrenatzailea. Eta erantzunen artean daukagu Lourdes Oñederra, Benita Asas, Lur Zalduegi eta Arantza del Puerto. Nik Arantza del Puerto esango nuke. Ze Lourdes Oñederra ezaguna egiten zait, baina uste dut beste ezagun bat badelako, hizkuntza kontuetan eta daukaguna. Eta... Animatu. Iratxek dio Arantza del Puerto, baiet. Horrengon, bai. Bueno, ikusi dugu, ez? Entretenigarria ere badela jokua, azkenean helburua hori ere bada, ez? Modu atsegin batean, jabetu zaretelako, erreferente horiek, emakumeek gainera, akaso, bakarren batek interesik eta izan badu, baina gizonezko, oraindik ere. Kosta egiten da. Kosta egiten zaigula, eta hori nola lortu. Ez dakigu, erronka hori da ez, baina horretik saiatu gare bai Euskaldunak eta nazioartekoak biltzen,
Nereak lehen aipatu du ez, datu basean 250 emakume bildu ditugu oraingoz, asmoa da gehitzen jutea, emakume gehiago biltzea datu base hortara, eta euskaldunak badira 51%. Orduan, bueno, berez gertutasun horrek igual lagun dezake ezagutzen, baina ez da hala, ez? Azkenean lehen saioaren aurkezpenan ere esan dezu, ez? Adibideak jarri ditugu, eta horrendik distantzia eta denbora ez direla aitzakia. Interesa duenak, segurazki gizonezkoak bilatzen ditu, Wikipediak eta alakoak ere lagungarri izaten dira alakoetan, baina behar du interes bat. Eta kasu honetan, eta ja interesa duenak zuen zerbitzura bilada jotzen badu, ez, kalakara jotzen badu, hor ikusten dugu, lehen aipatu dut, berdintasun planak egiten dituzuela, beti ikuspuntu feministatik. Eta gainera zuen web atarian ere sartuta, kalaka.eus, garbi geratzen da zuen borondatea dirazpena zein den, askotan entzun, baina gutxitan egiten dugun hori, zaintza erdigunean zuek ere ala jartzen duzuela, ez da elkarri zaintzen zaretela, ez Nerea? Bai, hombre, saiatzen gea, eta, bueno, hortarako azkenean gure egunerokoan ere hori hartzen dugu kontutan, ez, gauza txikiak dira, baina txiki horiek handi egiten dituzu, egunerokoan ez, konstantzia batekin ematen badituzu, ez. Enpresa txiki izateak ere guri laguntzen digu flexibilidade hori eukitzen, ez. Esaten da zer da zaintza, ez, azkenian. Bueno, zaintzea da ondo sentitzen gean jakitea, edo lanerako momentu hortan, ez, ondo zauden jakiteare bai, edo lan konkretu batzuk egiteko, ez, nola daukazun gorputzaz ez, gauza hori dena txikiak diruditena, baina handiak dira, eta zaintza hori da, ez. Zuek eginakoa da adibidez Orioko berdintasun plana, ez? Eta orduan zuei adibidez enkargu bat heltzen zaizuenean, nondik hasi, ze claro, berdintasunarena, ez? Hain gai zaila izaki, ertz asko, harimutur asko, baina pixkat nola plantatzen duzu zuek olakoetan lana? Egoeraren arabera da, ez? Kasu honetan, bezeroak dira, ez? Orioko udala gure bezeroa da, momentu honetan ere. Eta orduan hor, enpresa, udal, elkarte hori segun ze puntutan dagoen, ez? Horren arabera abiatzen dugu berdintasun plana, ez? Batzuk lehenagotik ere berdintasuna era desuninetan landuta daukate, beste batzuk nahiko zerotik hasten dira, orduan guk saioak eta lantzen ditugun bilerak eta ere hori kontuan hartuta lantzen ditugu. Bai, ezin gera, hola, ez, muturretik hasi, oinarria ere ikusten baldin badegu ez dutela landu. Orduan, bezeroaren arabera, pertsonalizatzen saiatzen gera aldegun gehien eta bezeroaren erritmora moldatzen edo. Bai, pentsatzen dut bezeroak zuen atea jotzen duen erako, ja interes bat edo izan baduela, ze kontrakotasunik ere ez dakit topatzen duzuen, ze esan ari gara feminismoak gora egina ala, kontrako agotxak ere, gero eta ozenegi entzuten ditugu askotan, astakeriak eta alakoak esaten, eta hor, noski ez, norberak berea jokuan duenean, koskolean hor bildu eta... Agertzen dira resistentziak azkenean, berdintasun plan bat da prozesu bat izaten dana, 6 hilabete, 8 hilabete, eta orduan berdintasun batzorde bat sortzen da, eta horren bueltan asko lantzen dira gauzak, sakontzen dezu, bertakoek nahi adina. Gu pres gaude sakontzeko gehiago, baina hor noiziamein resistentziak atatzen dianean, igual ez dutelako horrela ikusten edo ez dituzten lako igual hainbeste urratxe eman nahi edo ez, hor ez jakin behar dezu pixka bat begiak irikitzen oinarrira juten ez, eta gure lana hori izaten da, saioak pixkat urratxak aurrera eraman berdintasunean, baino formakuntza ez feminista hori txertatzen hasieratikan. Bai, izan ere foroan edo eztabaida publikoan halako gaiak eta badaude, baina gero egunerokora ekartzen ditugunean, orduan ja guri eragiten gaituzte zuzenean, eta orduan izaten da, ez? Ikastolen elkarteekin ere egin duzuen lana, ez? Zuena da ere haien berdintasun plana. Bai, eta... Hor garrantzitsua, jakin da, etorkizunekoekin ari garela, ez? Claro. Bai, gero ere egia da, berdintasuna esan duzun bezala badala gai komplikatu bat, eta orduan, ez, ikastolen elkartea gugana etorri zen baduela urte deixenteia plana egiteko, oso prozesu polita egin genuen beraiekin, eta aurten jarraipenerako deia ere luzatu digute, azkenean beraien plana ja bukatu da, 4 urteko planak izaten dira normalean egiten direnak, eta orain berritzea tokatzen zaie, orduan, helburu batzuk bete dituzte, beste batzuk normalaren bezala ez, berdizka geratu dira, edo jendea aldatu delako eta ezin izan diotelako heldu, eta orduan, erronka berri hori heldu behar diogu laister, beraiekin bilera bat egin behar dugu, eta lan horrekin jarraitzeko, eta beste erronka jaietakoa, eta horra adibidez, oinatirekin ere egin duzte lan bat, ez, jaietan ere gai horiek, badakigulako askotan alkoholaren eta alako aitzakiarekin, egin behar ez ditugunak ere egiten ditugula. Bai, sentsibilizazio kanpainetan laguntzen diegu udal mordo bati, eta da hori azkenian mezuak, ez, pentsatu harrituzu mezuak, alik eta jende gehienen gana iristeko, ez.
Eta orduan, Oñatiko kasuan, lauzpabost mezu desberdinek osatu zuten kanpaina bera, eta egia esan oso polita eta ikusgarria gelitu zen, koloretsua eta horrela, eta hortan saiatzen gehan, mezu desberdinekin, martxoak 8 ere bai, eukitzen ditugu olako eskaerak ere bai, indartzeko, emakumeen alduntzea eta aldarrikapenak, ez ustutzeko martxoaren 8 esanaia, ez, eta betetzeko, eta hortan aitzegean nola landu hori. Bai, eta zarete gaina urte osoan, ze gaurko egunez, guzti hoiagoa betetzen zaigu, baina gero importantea da, ez, urtean zehar ere lan horri eustea eta lan horretan segitzea. Ikusten dugu gogorik eta indarrik ez zaizuela falta, beraz, egin zazue aurrera guztion onerako izango da eta. Eskerrik asko pareja. Kaixo lagunok, Biziber lehiaketa bueltan da. Euskal Herriko lehenengo TikTok lehiaketa. Gazteak TikToken sasatzeko proposamen bat, eta TikTokek dituen ezaugarri barruan egiten den, hau da, erronkak planteatzen dira, eta gazteak erronka horreik egin behar dituzte, eta lehiaketa bat sortzen da, bideorik eta honenak saritzeko. Proposamen honen helburu nagusia horixe da. Euskara ere sartu daitela TikToken eta bertan beste hizkuntza bat, erabiltzen den beste hizkuntza bat izan daiten. Gazte euskaldunak TikToken daude, beraz animatu ditzagun beraien jarduna euskaraz izan daitela, eta beti izaten dira erronka divertigarriak eta horretarako badaukagu laguntzaile eta euskal erreferente taldetxo bat, euren buru Asier Burgete aktorea dago, berak proposatzen ditu erronkak, beste batzuk ibiliko dira beraien esperientzia partekatzen eta adibideak emoten, ez, Lorea Intxausti, edo Ele Melón, Anepe, Julen Portillo, hor badaude euskal influencer taldetxo bat gaztei eredu ematen eta gazteak animatzen. Helburua ekintza ludiko eta entretenigarri honen bitartez zein da, sarea euskarazko edukiz betetzea. Animatzea euskaraz gozatzera, mundu digital honetan ere euskaraz aritzera eta etorkizuneko influencerrak sasatzen ditugun. Animatu, Biziber lehiaketa bueltan da. Hortxe, Marina Landaren txanda zen gaur, eta banekien egunari behar bezala helduko ziola Marina Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Bestela ere tarte honetan zuk behin eta berriz gaur errepikatzen ari garen mezu horiek ere ekarri izan dituzulako gurera, eta gaur ere ez nuen gutxiago espero, Bai, eta emakumearen eguna denez beste behin ere aldarrikapenekin gatoz gaurkoan, eta gaur preseski hitz egingo dugu emakumeen sexu askatasunaz, eta nola islatu izan den kontu hau musika popularrean. Eta aukerarik bada, ezta? Normalean bozgoraioak gizon hori ematen diegu, eta gehiegitan hariko ziren gizonak, eta emakumeak gutxi egitan segurezki. Bai, beste hainbeste kontutan bezala ez, tradizionalki gizonezkoen esperientziak ezagutu izan ditugu, gizonezkoen ahotsak entzun izan ditugulako, ezta? Eta The Beatles entzuten ari gara, ez? Why don't we do it in the road, edo Please Please Me bezalako abestietan esplizituki eskatzen diote. Haiek ez daukate disimulatu beharrik, ez? Gordinean ere esan dezakete. Ez, eta 60. hamarkadatik abiatzen ari gara, urte mordoa pasa dira, eta garai horretan dagoeneko entzuten ziren horrelako mezuak. Zentsuratu izan zituzten, nonbaiten, baina beraien musika mainstream bihurtu zen, garai horretan, eta normaltasun osoz hitz egiten zen sexuaz, eta sexu harremanez, ez? Eta kontua da, oroar musika popularrean sexu harremanak desira, plazera, gizonezkoen ikuspuntutik ezagutu izan ditugula, gatibu dugu hemen, musturrek sartunde, gabak zerueri begira, eta emakumearen ahalduntzeaz mintzatzen diren kantetan ere, edo
musturrek sartu den adibidez beste pertsonak badu rol aktiboa ere, baina beti gizonaren ikuspuntua ezagutzen dugu, eta emakumeak nolabait objektu desiragarri izaten jarraitzen du. Izan daitezkela sujetu aktiboak, izan daitezketela, eta horren adibideak ekarri dituzu gaur. Bai, eta orduan, Erresuma Batura eta Euskal Herrira mugatuko gara, ez dakit, kanten aukerak eta horrela atera da, oraingoan. Horrek esan nahi du, arazo berdinak izaten ditugula kanpoan zein barruan, ez duela balio aitzakiak ez, besteek eta guk ondo, hor ikusten da denetik. Eta interesgarria da, nola, hainbat mezu, bai Erresuma Batuan, eta baita Euskal Herrian ere euskaraz, transmiti ditzakegun, ez? Lehenengo kanta Olivia Newton-Johnen Physical da, 81-koa. Bai. Kanta honek zentsura jasan izan zuen ere. Irudi esplizituak eta zituelako, akaso? Irudiak, bai, gorputzak ikusten dira, baina kontua da, kirolaren eufemismoa erabiltzen dela, irudietan mezuek hitzez transmititzen duten ideia hori nolabait estaltzeko, ez? Fisikora jo dezagun, bihur gaitez fisiko, ez? Baina ariketa fisikoa mota askotakoa izan daitekela, ez? Bai, eta gainera, interesgarria egin zait, irakurri dut, nola Olivia Newton-Johnek ez zuen horrela interpretatu kanta, ez zuen ulertu kantatzerakoan, sexu harremanez eta ari zela, eta baina historiara pasada sexu kanta bat bezala. Eta jo dezakegu 15 urte aurrera egingo dugu. Eta Spice Girlsen... Hombre, Spice Girls. Hau ere pixkat izan zen emakumena alduntzea ordura arte boi bandak eta alakoak ere izagoten zirelako, baina emakumeek osatutako talde askorik ere etzen gara hartan, eta hauek hortan gero gustatu edo ez? Bai. Izan ziren, ez? Bai. Produktu komertzial izan ziren ere, ez? Ze casting bat egin zuten taldea osatzeko, baina ezin daukatu arrakasta izugarria izan zutela, eta kanta hau euren hitetako bat izan zen, Chubby Come One. Ez da dantzagarrienetakoa. Ez, izan ere, kutsu erromantikoa dauka, eta melodia gozoagoa da, erritmoa motelagoa, baina sexu harremanez hitz egiten ari da. Behi da. Eta hori, bi pertsona bat bihurtzen dira, ez? Eta bertan esaten da besteak beste espiritua askatzera gonbidatzen du kantak, argi elkarrekin, edo elkarri argi esateko nola sentitzen den edo zer pentsatzen duen, ez? Harremana... Bai, harreman osasuntsuaz ari dira, hortaz, interesgarria da. Gainera, esaten dute momentu batean ere jarrezazu. Hau da, sexu seguruaz hitz egiten ari dira. Eta garrantzitsua jakinda gainera, ze publikoari zuzenduta zegoen, Spice Girls gehien bat, jende gaztetxon, erabezaroan zegoen gazteentzat eta zelako, eta hortxe. Etxera etorritan ikatarikoan aipatu dut, maixa eta ixea jarri behar diguzula. Bai, bexamela eta pastela. Bexamela eta pastela. Horrek ere sexua hitz egiten alduga. Nik gastronomia zarizalakoan. Bai, urkozu... Inozoa naizela. Inozoa zea, bai, sentitzen dut horrela esatea. Bai, ez ara lehenengo pertsona esaten didana, baino bexamela eta pastelak sexua hitz egiten du. Egia esan gaur arte jabetua denengoen, Bueno, maite dut zuk laztantzea, zure Espainiak xurgatzea, aldenean lepotik koske egitea, nata mihiztea, bustitzea. Bai, argi dago, gastronomiatik gutxi dago. Eta gainera, leloaren aurretik datorren ai hori, ai. Bai, gainera... Pentsa nik maixarekin trikitisa ikasitakoa naizela, orduan maixa niretza da nire trikiti irakaslea, eta hau da gurasoena bezala, seguran ez dituzula imaginatzen sexua egiten, zure irakasleak ere ez dituz imaginatzen. Ez dakit, gaztaroa edo tapuztu dizudan sentitzen du, ez da nire burua. Oso tuntunak izan ginen beti gure herrian, eta gero hortxe... Baina, bexamela eta pastela simboloak dira, ez, eufemismoak dira ere zentzu honetan, baina melodiarekin eta erritmoarekin batera, interpretazio hori... Erritmoa goxoa dauka, eta dantzatzen erresa. Ze gero ja dance doinuak eta sartzen baitugu, horiak eixago kostatzen zaigu berria mugitzea. 10 urte aurrera jo dezakegu oraingoan ere, eta Naia dantzen Naia abestia, 2007koa. Hau ere izan zen fenomeno bat. Hau fenomeno izugarria izan zen. Naia dance existitzen ote zen, ez ote zen existitzen. Baina, mezu aldetik... Garbia zen.
Ni naiz naia, zure naia. Eta zeinaten naiz, sumendi baten antzera, ez? Eta... Sumendiaren metafora, beti, ulerketa horri irudikatzeko ere oso baliagarria. Bai, baina argi eta garbi modu esplizituan esaten du gainera emakumean, eska, emakumeen masturbazioaz ari da, eta ez da oso ohikoa kanta batean esplizituki mezu hori transmititzea tabuak hausteko, ez? Oso garrantzitsua da. Eta nik uste dut kanta honen arrakasta hein handi batean tabu horiek hausteagatik izan zela. Bai, gero beste bideoklip bat egin zuten gogoan dut gainera, ez? Mutilak agertzen ziren kasu hartan, ez? Bustita eta alakoak, eta egia da euskal musikan ordura arte olakoetan ere ohitua gabe geundela, ez? Eusko xamar eta bazpare lotxati xamar. Bai, du denaia danz, okerrezan Du denaia danz, bai. Bigarren abestia. Bai, ez hor mugimendu polita egon zen, eta nik uste dut, nerabeentzat eta oroar entzuleentzat, eta, agian konturatu gabe, baino balio feministak transmititzeko ere balio izan zuela. Bai, ez da. Beste adibide bat? Beste adibide bat, 2 urte beranduago, Lily Allenen Not Fair, ez da zilegi, ez da justua. Kanta oso interesgarria egin zait, frustrazioaz mintzatzen delako. Esaten du maite minuta dagoela, mutil bat oso gustoko duela, baina ohean sartzen direnean arazoak dituztela, eta gizonak soilik bere plazeran pentsatzen duela, eta ez neskaren plazeran. Hortaz, hau luzez tabu izan da ere, ez, emakumeen plazera, harreman heteronormatibo baten nola harreman sexuala amaitu ohi den gizonezkoak amaitzen duenean, eta hau aldarrikatzea, ez, emakumeen plazera aldarrikatzea kanta baten bidez, zer esanik ez? Hoixe, eta azkena aipatuko dugu, Gozerena. Bai, Euskal Herrira itzuliko gara, lokartu arte, 2009koa ere, Gozek baditu hainbat kanta emakumeen sexu askatasunaz eta emakumeen eskubidez mintzatzen dena, oso interesgarria iruditzen zait. Eta gainera kanta hau, nuen besteren bat aukeratu, baina hau aukeratu du. Badituelako desente, ez? Gozek pixkat hortik ere egin zuelako, ez? Bere mezua eta bere diskurtsoa. Bai, baina hau aukeratu dut bi arrazoi nagusirengatik. Alde batetik, esaten duelako, aldarrikatzen duelako emakumeak oheratu daitezkeela nahi duten pertsonekin eta nahi duten pertsona kopuruarekin, ez? Tabu hori ere hausteko, virginitatearen ideiarekin hausteko eta emakume puruaren estereotipoarekin amaitzeko. Eta bigarren arrazoia da, kantaren protagonistak argi esaten duelako zer nahi duen eta zer nahi ez duen, rol aktiboa hartzen du guztiz, eta emakumeen askatasun eta duintasunarentzat ezinbestekoa egiten zait, bai Gozeren kanta eta bai aipatu ditugun guztiak. Bai, nik uste dut gaur sorta ederra ekarri diguzula, Marina, eta gainera aipatu bezala, zu etortzen zaren aldiro ere alaxe aldarrikatzen duzunez, gomite hori egingo dizugu, gaurkoz denbora bukatu zaigulako, baina 15ean behin berriro ere dagokizunean, segi dezazula guzti hori erakusten. Eskerrik asko, Marina, zorionak dagokizunarengatik, eta gogoratu bihar martxoak 9 ere berdina aldarrikatuz, eta hemen ere izango dela berriz ere txirrindularia bukatutakoan, 5 aldera ordura arte txintxe bilin, eta ongi izan.